Paris. Kaixo, gu Ikronike eta Julen gara eta gabonetan Parisera joango gara. Abenduaren 22tik 26ra hor egongo gara egun. Eguraldi txarra egingo duenez, ea ze arropa eramango dugu. Jaka bat, arropa erosoa, galtzerdia, zapatillak, leloa eta zontzillo, orrazia eta Ordua. Bilbotik aterako gara 8:30 eta 10:30 Parisen egongo gara. 26an 10:30 aterako da eta Bilbon 1:30 egongo gara. dirua hotela eta argazkia. 550 € balio du hotela eta argazki eta 795 hegazkia. Guztira 1255 € gastatuko dugu. Hotela eta hegazkia bakarrik, baina gero beste 500 € eramango ditugu. Guztira 1745 € eramango dugu. Egunez egun. Lehenengo eguna ekipajea utziko dugu hotelean, gero garaipen arkura joango gara eta ondoren Sibesak aterako. Bigarren eguna Eurobisnera joango gara eta geroago krepea jatera joango gara zeren janari tipikoa dira. Hirugarren eguna Eiffeltorrera joango gara eta igoko gara azken solairura. Laugarren eguna Notre Damera joango gara eta ikusiko dugu barruti. Gero autobus batean igoko gara eta Paris osoa ikusiko dugu agurtzen.